edo Santa Ageda eguna otsailaren 5 ospatzen da. Jai hau egutegi herrikoiaren neguko zikloan sartzen da. Otsailaren 2 kalendaria, otsailaren 3 San Blas eta inauteri ospakizunekin batera. Ospakizun honek zentzu erlijiosoa zuen lehen. Agate deunaren omenez ospatzen baitzen. Agate, erromatarren garaian Sizilian bizi zen emakume gazte bat zen, eta berak zuen kristau debozioarengatik eraila izan zen 251ko otsailaren 5, 21 urte zituela. Gazte martiria santa izendatu zuten, eta hil zen eguna bere ohorezko eguna da kristau egutegian. Egun honen inguruan hainbat ohitura izan ditugu Euskal Herrian. Ohiko elizkizunez gain, elizako kanpaiak jotzea eta bezperan koplak abestuz ateratzea adibidez. Gaur egun ohituera handia dago bezperan kopla zaharrak kalez kale abesteko. Gehienetan, koplako bertsoak lagun batek edo bik abesten dituzte, eta gainerako guztiek errepika edo leloa kantatuz erantzuten diete. Parte hartzaileek, haur, gazte, naiz nagusi, makila banarekin lurra joz markatzen dute kantuaren erritmoa. Euskal jantzi tradizionalaz jantzita ibiltzen dira, eta eskutan daramaten kriseiluaren argitan ibiltzen dira diru edota janari eskean, kopla zaharrak kantatuz. Jai honen jatorria, neguko solstizioaren ondoren, otsailean oraindik lo dagoen lurra esnatzeko aintzina egiten ziren errito zaharrekin loturik egon daiteke. Inauterietako ospakizunarekin gertatzen den bezalaxe. Neguan, lozorroan dagoen lurra esnatzeko eta udaberriari deiadar egiteko, makilekin lurra kolpatzen da, edota bezperako gau guztian elizetako kanpaiak erritmikoki jotzen zituzten. Baliteke, beraz, negu garai hauetan ospakizun zaharrago baten gainean kristauek Agate deunaren tradizioa ezarri izana aintzinako neguko solstizioaren ospakizunetan Jesusen jaiotza jarri zuten bezala, edo udako solstizioa San Juan egunarengatik ordeztu zuten bezala. Euskal Herriko emakumeen zaindaria da, eta botere ugari ditu herri sinismenaren arabera. Emakumeen gaixotasunak arintzen ditu, eta erditzeetan ere laguntzen du. Baditu beste doai batzuk ere, ganaduaren izpiritu txarrak eta gaixotasunak izutzen ditu, uztak babestu, suteak saihestu, eta baita buruko minak sendatu ere. Santa Agata abere gisa irudikatzen da askotan, ahuntz edo katu itxurarekin. Identifikazionek zuzenean lotzen du euskal mitologiako izaki batzurekin, batik bat Marirekin. Bera baita askotan zezen, ahari edo sai itxuraz agertzen zaiguna. Ospakizuna gaur egun zentzu erlijiosoa galtzen ari da, eta jai folkloriko bat moduan hartzen da. Usadioari jarraituz, kantuan kalez kale aritzeko eguna bilakatu da.